Kaixo lagunok, gaur ogia egingo dugu, aintzina baserrietan egiten zen erara. Bai, amama okina da, eta ogia egiten du urtero, erdiko aroko azokara eramateko. Zuri, erdi aroko azoka bihar ospatuko da. Aurten azoka virtuala izango da. Telefonoz salduko dugu ogia. Bezeroek eskatu egingo digute eta guk bidali egingo diegu. Bai, badakit ogia egiten. Iaz, amamarekin egin nuen. Azokara eraman eta dena saldu genuen. Begira iazko argazkiak. Lehenengo argazkia, begira, hau da. Hau amama da. Bai, amama. Mozorratuta dago. Eta, beste honetan, gurasoekin nago hegazti harraparien erakustaldia ikuste. Ez, zuetzara agertzen, etzeunden zuri. Datorren hilean, beteko duzu urte bat. Bai, zuri, ospatuko dugu zure urte betetzea. Nola ez? Ezur haundi bat, oparituko dizut. Baina, lehenengo biharkoa. Bihar ogia egingo dugu eta zoragarri ibiliko gara. Lagunok, komendio bat egin nahi dizuet. Egin ogia, zuek ere, baina pertsona heldu baten laguntzarekin. Hauek dira osagarriak. Irina, gatza, urepela eta legamia freskoa edo oreama. Ogia honela egiten da, irinez egiten dugu orea. Irina, katilu baten jarriko dugu. Bai, guk prest daukagu katiluan. Gatza gehitu. Irina eta gatza nahaztu egin behar da. Gero, urepela gehitu behar da. Eta amaitzeko, legamia edo oreama. Zuek nahiago duzuena. Guzti hau nahastu egin behar da ondo. Hemen daukat eginda. Zuek ikusteko nola geratu behar den. Horrela, bai, bolatxo bat egin behar da. Eta gero, zapi batekin estaliko dugu. Eta bigun dagoenean, orduan prestago labean sartzeko. Bai zuri, orain kontu zibili behar. Esango diogu amamari labean sartzeko. Etorri!
ikusiko dugu. Nola geratzen den. Begira lagunok. Horrela, ogia prest dago jateko. Honekin. Agur!